Ostiral honetan Willis Drummond taldea izango dugu Aiaraldea ekintzen faktorian, gaueko 10etan. Gure tokiak turren bigarren edizioaren barruan bizitatuko dute Laudioko Aiaraldeko faktoria. Eta, bueno, kontzertu horretaz hitz egiteko, hemen daukagu Jurgi Ekiza, Willis Drummondeko kideak. Kaixo, Jurgi, ze moduz? Apa, kaixo, oso ondo. Ez da pixkat akitua haste naiz. Baiz, bueno, orain dela okerez banago, aste bete hasi zenuten gure tokiak turre hau, eta jada okerez banago 3-4 kontzertu eman dituzu, ez? Nahiko intentsoa izaten ari da. Bai, justu sartu gira Asiatik eta hortik bira hori segituan hasi dugu, eta izango dira 3 asteburu, lehena pasatu da eta 4 kontzertu ziren, urrengoan, beraz, 3 gogo dira eta fabrika barne, eta ondokoan ere berriro 4. Beraz, 11 kontzertu 3 astez, hau da jokoa. Nahiko intentsoa, ez? Horrela planifikatu duzue, horrela nahi zenuten, horrela sortu da? Bai, azken finean, hori gaten nuen bezala pixkat kanpoan genuen biraren eta gero apiratik goiti ditugun pixkat kontzertu handiagoen artean, bazauden 3 aste hauek, eta beraz, desafioa izan zen, 3 aste hauetan albezan bat kontzertu sartzea, olako aretoetan, ez? Hots, edo taldearen historioan garantzitsuak izan diren olako aretoak eta hori, edo areto batzu ez ditugunak oraindik bisitatu, baina bai importanteak iruditzen zaizkigunak edo eramaten duten mugimendu sozialagatik edo, eta baita ere askotan zonalde batzuetan euskararen alde borrokatzen dirako, eta azkenean importantea iruditzen zaigun gu pasatzea leku hauetan, eta beraz jokoa izan zen astea idazten ezagutzen genitu nolako aretoei, eta esanez, baitugu 3 asteburu hauek, ea zuek data bat libre daukazoan, nola egiten dugun, eta azken finean hor gara. Erabakien nuen egita bakizik asteburuak, gero ez egiteko ere kontzertuak aste arte batez jende gutxirentzat ezin bazen. Baina bai, erabakien nuen egita bederen ostiral larunbata, eta azken finean igandeak bete ziren segituan, eta 2 ostegun ere hartu genitun, 3. ez genuen hartu gure taldekide berriak urruti bizi baita, eta beraz ezin zuen egin 3 aldiz 4 egun beraz, horrela egin du. Orduan, bada bira bat, ez? Aipatu duzu, apur bat nola egin duzuen espazioen eta areto bakoitzaren aukeraketa, baina oso bira konstientea, ez? Oso irizpide jakin batzuen arabera hautatuta non joko zenuten eta segatik joko zenuten. Bai, azken finean, da pixka tentazioa zen egitea gaztetxe tur bat, ez? Senpeki, zenta gu gaztetxeetan hasi gira, eta hau da izan da gehien jo ditugun likuak gaztetxeak dira. Baina diadanik dola 5 urte egin genuenean gure tokiak tur hori, hartu ginen, ez ginen dola hori, nola egan, giztu ez, gaztetxeei, zenta dira beste areto batzu, ez direna gaztetxeak, aldibidez, Bonberenea ez da gaztetxe bat, baina bai da leku bat alternatiboa, holako alternatiba bat erakusten duena. Eta beraz, hasi ginen pixkat zerrendatzen leku asko Euskal Herrian, ditugu biztanda asko egin dituzkenak egin, baina ezin dugu dena egin bira bakar batean, eta ezin dugu ere urte osoan jo holako lekutan bakarrik, zentan noski, imaginatuko duzu bezala, guri ekonomikoki eta abar, zaigu ondo funtzionatzen, eta nolaz gu bizigiren gure taldeaz eta gure musikaz, ezin dugu hori egin urte osoan. Baina bai, nahi genuena bat ez azpimagatu, leku hauek, areto hauek oso garantzitsuak direla, bai guretako, bai euskal gizartearentzat, eta beraz, nahi genuen absolutoki segitu jo hortan, eta beraz, noiz benka bat egitea baino, nahiago genuen saiatzea guk erabakitzea, hautatzea noiz egin, eta albezan bat egin kolpe batez. Eta zentzu horretan, nolakoak izaten ari dira tur honen baitako kontzertuak? Ezberdintasunak dituzte agian, ez dakit, hemendik aurrera, imaginatzen dut sartuko zaretela jaialdien eta kakotzen artean udako zirkuitoan, ez? Ezberdintasuna dago faktorian ostiral honetan ikusiako den Willis Drummonden eta
beste, ez, oholtza edo tur batzuetan ikusi halko denaren artean? Desberdina, adibidez musikalki edo gure aldetik ez da hain ezberdina, zenta azken finean guk beti ematen dugu dena, eta naiz eta publikotik urgun izan edo ondoan ez da azurik. Baina bai, pasatzen dena da, hor da noski, leku hauek, leku gehien hor, bira hortan, dira gauza txikiagoak edo, eta bai, beraz da aukera, publikoarekin egitea parez pare, aldibidez, igandean atzo abadinon ginen, amarauna arte fabrikan, eta zen aspaldikoa ez genuen egin kontzertu bat, nuen jotzen duzun lurrean bertan, jenderekin parean. Eta nahiz eta egun eta berroita amagalagun egon, ala ere baduzu olako kontaktu fisikoa, parez parekoa, hori ere asko presatzen duguna guk, eta azken finean, gero eta gutxiagotan bizitzen duguna, beraz. Bai, badaukera, bira honetan, egoteko pixkat publikoarekin hurbilago, eta beraz, horrela izan zen leku hortan, horrela izango da ere aktoria. Azken finean, esenatuki horinik ezagutzen dut, etorri nintzelako erabaterarekin, eta bai, ez da oso altua, ez da beraz jendearekin pixkat nahastera gira, eta nahi badugu jautsi publikora solo bat egiteko, bada aukera hori, ez gira pixkat separatuak bereiziak publikotik, eta hori prestatzen dugu asko. Eta gero, kontzertu bereziak dira, beste kasuetan, kasu askotan, oso ondo ezagutzen ditugun lekuak direlako, eta beraz, emozionalki ere bada zerbait, berriz jotzea bonberenea batean, hor aldibidez, anekdotaren zat, ostiralean egon ginen Santurtzin, Lakelon, eta uste genuen, zentalagun batek egantzigun, zonaldi hortan kriston gaztetxea da, eta beraz, idatzi genien, eta jotzeko, eta arazurik ez montatuko dugu, dena egin, eta joan gira harat, eta ziur ginen, pentsatzen genuen, leku hori deskubritzen genuen, gure lehen aldia zela leku hortan, eta areto berria izango zela, eta gaztetxean sartzean ikusi dugu, eta xanekin, genera taldikide zaharrenak, leku hau ezagutzen dugu dianik, ez da? Eta momentu batean gaualdian galdekin diegu bertako jendeari, eta jo genuela bertan, 2010an, ez? 13 urte jo genuen bai gaztetxean, eta hain aspalditik, ahaztu genuela bertan jo genuela ere, eta beraz, holako momentu pixkat emozionalki indartsuak egoten dira bila honetan, eta dira leku batzu aspalditik edutukunan bizitatu, bai, importanteak izan direnak gure ebilaldian, eta hortik lehen paseta. Eta gero abestien aukerak eta edo kontzertu prestatzerako orduan, iaz kaleratu zenuten zuen 7. diskoa. Horrek eskatzen dizu hautaketa bat egitea. Ezberdina da hautaketa hori demagun hemen, orain hemendik hilabete batzutara izango dituzuen jaialdiei begira edo halako kontzertu, esan dezakegu gertuagoko, intentsuago eta zuentzat ere, emozionaki garrantzitsuago bati begira. Nola osatu duzue bapur bat abesti zerrenda, ez da abesti zerrenda aurreratzea, baina bai, imaginatzen dut hor ere moldaketak egongo zirela, ez? Bai, hortan zen jokoa. Azken finean, ezingo dizut konparatu bira honetan egiten duguna, uda honetan eginen dugunarekin, zenta ez dakit oraindik zer egingo dugun uda honetan. Gustatzen zaigu pixkat itxoitea, eta genera orain justuki Japonian eta Korean ginenean, eta inok ez duelako itxoiten ez kanta bat ez bestea, zenta inok ez du ezagutzen egiten dugu musika. Hartu genuen usaian egitea seldista egunean bertan, kontzertua baino ordu erdi batenago edo, eta hola, kiloaren arabera, gogoaren arabera, eta beraz, hasi ginen horrela. Baina bai, konparatzen aldut, bira hortan egiten dugun kantu zerrenda, azken hilabetetan egin dugunarekin. Hala ere diska kaleratu genuenetik, erabaki genuen, eta hori erabaki bat izan zen, jotzea gure diska berria osorik, eta ondotik, gure kantu zaharrago batzu, osatzeko zerlista ez, baina zentratu ginen asko diska berrian. Hor, bira berri honekin, berriz nahazten ditugu eta tartekatzen ditugu kantu berriak eta kantu zaharrak. Eta giarreteko kriston plazera hartzen dugu, eta hau hartzen gira, ala ere nahasketa nahiko homogenoa dela, eta nahiko ondo prestatzen dela. Eta guretzat ere,
plazera bikoitza da. Zenta bada noski kantu zaharragoak askotan jendeak ezagutzen ditu gehiago, beraz, giro handitzen da. Guk ere plazera hartzen dugu kantu berriak dioz, eta bada horako plazera bikoitza. Eta gero, jotzen ditugu ere kanta batzu, xatzen gira lantzen berriro kanta batzu, asparitik ez ditugunak dio, piskat gehitzeko ere, guretako ere berritasun piskat, eta jendeak sorpresa izaten. Eta momentuz funtzionatu du, lau emanaldi hauetan, nolako hartu emana egon da lehenengo lau kontzertu hauetan? Oso ondo, egia gateko, nolaz asko dugu azken, nahiz eta ez Euskal Herrian izan, asko jo dugun azken astetan, automatismo asko hartu ditugu gure artean, gure lauen artean, eta beraz, orain oso fluidua da ez eratokian, zenta gai gira esateko alatzen dugu, kanta egiten dugu, eta altzen dugu gara, eta beraz, ematen du kontzertuari horako zerbait ari gainean ibiltzen garela ez, eta uste dut horrek arreta ere pizten dura. Eta beraz bai, jendeak jo ditugun lau kontzertutan, izan da kriston ambientea, kriston giroa, jendetza ere, zenta azken finean gure beldurra bakarra zen arrasaten lehen kontzertua, zenta aurresan nantarik ez zegoen gazizkinekien, eta 300 lagun baino gehiago etorri dira, ez eta futbola izan barean. Beraz, imaginatu. Eta beraz, gaztetxa oso bete zen eta kriston giroa izan zen, eta Santurtzin ere bete zen, ez eguneko unean bai zinez kriston giro edera izan zen, eta gero beste bi kontzertutan soldauk ziren, bai Ondarrabi eta bai Abadinu. Beraz, erran bezala ez, aforoak ez dira kriston handiak, baina hala ere, asteburuan zehar, biltzea, azken finean izango dira, ez dut kalkulatzen honen, 800 edo 1000 pertsona, ez da bat ere gaizki. Eta espero dugu horrela pasatzea berriro aste honetan, eta bat ez ere horako areto txikiagoetan, erresagoki, ugetzen zait, lortzen dela giroa pizten, justuki harremana oso zuzena delako. Gainera bagoaz hor argi teknikari gabe, eta jaten gira zinez, egita zerbait oso gordina, ez? Oso krudoa, hola, artekatzeko jendearekin, esperientza bat, hola, gehiago igual hardcore modukoa edo, eta kriston plazera da. Olako momentuak pasatzen jendearekin kriston plazera da. Horrekin geratzen gara orduan, Jurri, ostiral honetan gure tokiak turren 5. zita faktorian, gaueko 10:00. Eskerrik asko, galderia entzuteagatik eta ostiralera arte. Zuei, ostiralera arte.